Pintxo honenaren sariarekin jarraituko dugu. Continuaremos con el premio al mejor concurso de concurso de pinchos. En este caso ha requerido en el García Alba. ¿Aló? Kasu honetan, irabazlea Iñaki Okariz taldekoa izan da. Gaurko egunez, buskantza lehiaketako ohikoa dan, 30 urtez buska izuziren omenezkoa, 32 urtez buskantza egunez, eta gaurkoan egun paregamea. Prentxaurrekoan, aurkezpen prentxaurrekoan esan genuen egoaldia lagun izan behar genula, eta gaurkoaren horren adibide. Ontxe sari banaketa egin dugu, pintxoen lehiaketako 11. Sari banaketa, eta bertan saridunak eta irabazleak alde batetik original bezala Bidezar taberna izan dugu, eta bestetik Ziaboga taberna pintxoerik onena. Bertan parte hartu izan duten epaimaien partetik, eta bertan izan ditugu Kabiako ordezkaria onmortua dago, besteare bai Etxeberriko ordezkariak izan ditugu, eta Ezkioko ostatuko landa jauna izan dugu. Eta beraekin ebai eta beraien aburuz izan ditugu bi pintxo hauek onenak. Esan beharra dago, 12 izan direla, leian izan da, 15 barkatu izan direla, leian izan dako tabernak, eta danonerako buskantza osagai izan da, honelako pintxorik dastatzeko aukera izan dugu bai asteazken da bai larun batetan. Venga. Baitaldua bestean Leon Aldeni Txurintxuerri erakuzte lanetan
nik zer nio, jode, santu guztien eguna ez da izan. Eta izango da bestiena, deitzen. Bai, porque azken kasteburu izaten da Lizondoko feriak. Hori da. Askotan kointzitzen dure bai. Baita. Bai. Hori da.